Urte osoko ospakizunari kolorez, doinuz eta festa giroan eman zion Azkoitiako herriak hasiera. Azkoitiak 675. urtebetetzea ospatzen zuen. Susko erroberak, txistulariak, herriko musika banda. Orduan piztu zen udaletxeko Azkoitia 675. urte dioen kartela. Jende ugari bildu zen egun honetan herriko plazan. Erakunde publikoetako agintariak udalean bertan egin zuten antolatu ospakizuneko ekitaldien aurkezpena. Udaletxean Eusko Jaurlaritzako, Gipuzkoako Foru Aldundia eta nola ez herriko udaleko agintariak parte hartu zuten. Gernikako arbolaren adar batek ere 675. urteurrenaren ospakizunean izan du bere lekua Azkoitiko lurretan. Agintarien eskutik landatu baitzen Balda plazan. Azkoitiaren 675. urteurrenean Etxebeltzek hainbat erakusketa jaso izan ditu. 1989. urtean zehar. Azkoitiko lehenengo margolarien margolanak izan ziren ikusgai, pasaden martxoan. Inazio Iriarte, Isidro Gil, Martin Irureta, Luis Kerejeta, Jose Luis Beristain, Juan Jose Larrañaga eta Fernando Forcadaren margolanak. Aizkibelen 200 urteurrenaren amaiera izan zen martxoak 13an. Aizkibel omendu zen udaleko areto nagusian, eta ondoren Xavier Munibe Zuaztian monumentu bat jarri zen. Abesbatzak Azkoitian, Eliza eta herriko kaleetan, Zarautz, Zumaia, Zestoa, Azpeiti eta Azkoitiko abesbatzak abestu zuten. Trikitiak ere izan du bere eguna ia amaitzear dagoen urteurren honetan. Euskal Herriko hainbat trikitilarien doinuek alaitu zituzten herriko kaleak, haur gaztetxo eta helduak ibili ziren panderoa eta eskusoinua jotzen herrikoak zein kanpokoak.
Herriko txokoak, historiako pasarteak, azken finean herria hobeto ezagutzeko aukera izan zen tren txutxuarekin. Ondo pasatuz eta bide batez hainbat istorio ezagutuz. Hogeita bosgarren dantzari txiki eguna. Dantzan gustora aritzen direnak txiki-txikitatik abarkak urratzen. Beraien parada izan zen kaleetan zehar ibili ondoren euren dantzak eskaini baitzituzten txikienak herriko plazan. Aste Santuko irudia gai bezala hartuta argazki lehiaketa bat antolatu zen. Makina bat irudi gelditu ziren batean paperean harrapatuak. Gero erakusgai izan zirenak. Maiatzaren amaieran Irauriko San Martin ondarelekua ireki zen. Bertan, herrian bertan aurkitutako aztarna eta ondareak dira erakusgai. Meza nagusia eta gero, Martin Deunaren irudia parrokiatik San Martinera eraman zen, prozesioan. San Juan eguna udalagintariek eta herritarrek zu handi batez ospatu zuten Balda plazan. Nestor Basterretxea eskultorea ere parte hartu zuen. Ondotik, zuaren inguruan zahatza dantzataldekoek dantza egin zuten. Ekaina eta uztaila bitartean, herriko artisten artelanak izan ziren erakusgai Etxebeltzen. Herria hainbat begikin ikusita nola azaldua zen lanetan. Urrategiko egunaren bezperan, herriko hainbat talde parte hartu zuten danborradan, hala nola musikabandak ere. Ohi bezala, danborzaleen atzetik karroza joan zen, Azkoitiaren 675. urtebetetzea gai bezala hartuta.
Azkoitian pilotak izan duen eta duen islada ez da nolanahikoa. Urteurrenean pilotak ere bere lekua izan du. Pilotaren historia erakusgai izan baita Etxebeltzen, hala nola mahai inguruan mintzagai. Azkoitiako lehen tertulia berriak izenburupean solaserako parada izan da urtebetetze ospakizunean. Herriko zein kanpoko hainbat pertsonak parte hartu izan dute Zalduntxoen erara Intxausti jauregian. Bertan, mendealde berriaren ataria eta datorrenaren inguruan hitz egin zen. Urria eta azaroa bitartean, Azkoitiko historiaren lekukoak gai hartuta, dokumentu, plano eta bitxikeriak izan ziren ikusgai Etxebeltzen. Arbasoak oroituz, Azkoitiaren historia antzestu zuten zahatza dantza taldekoek abesbatza eta udal musika bandarekin elkarlanean. Ikuskizun aberatza eta ederra izan zen, jende ugari bildu zen bertan. Urtero bezala, San Martin auzoko jaietan, San Martingo baselizan ikastetxetako haur eta gaztetxo ugarui hurbildu ziren bertako kanpaia jotzera. Luis Iriondok aurkeztuta Azkoitiko doinuak ekitaldia izan zen Bastartxo antzokian.
Azkoitia historian zehar, Imanol Elias idazleak idatziriko liburua aurkeztu zen udaleko areto nagusian. Liburuak Azkoitiko pasarteak eta historia bera jasotzen ditu. Nemezio Etxanizen oroimenez, ekitaldi bat egin zen bere hilerrian Jaio mendeurrenean. Abenduak 18an, Azkoitia argazkietan zehar lehiaketa eta erakusketari eman zion hasiera Etxebeltzen. Gabon Azkoiti eta Azkoitiar guztioi. Azkoitiaren 675. ospakizunen bukaera iritsi gea. Gaurko honekin emango izu bukaeria. Hainbat eta hainbat ekintze izendiz urtin zier. Aurreko bideo hontan ikusi izen deun bezala resumen bat. Eta amendik, udaletxin izenin, gure eskerrona hor erabatea bestea parte hartu izen deben danai. Esango nuke Azkoiti osoei. Eskerrik asko. Lehena, oraina eta geroa aztertu izen nahi izen diteu. Geroa, geu nahi degun geroa, geu nahi deun Azkoitixea, geu nahi deun Euskal Herrixea, geuk eta geure hartin, da geu nahi deun bezalako egin behar deun. Hortan, zaila gaitatzen, aurra behira, lanin, ilusixoz eta pakegirun. Hain beharrezku eta hain nahi deun pake hortan, danon hartin konsegiuiez. Eta oin, urte berrixen aurri, zorionak eta urte berrion, Azkoitiar guztixei, bioz bihotzez urte berrion.